Kaixo denoi zer moduz? Gaur komiki bat kontatzera nator. Errekamari, Euskal Herriko azken lamia, Enkarnigenuarena. Badakizue? Orain dela urte asko eta asko, Euskal Herrian lamia asko bizi ziren. Erreketan bizi ziren, eta beraien urrezko orraziekin orrazten ziren. Oso politak ziren, baina desberdinak, eta horregatik desagertu egin dira. Gaur kontatuko dugun istorioa beraz, Errekamari, Euskal Herriko azken lamiarena da. Begira, bazen behin artzai bat. Martin izena zuena. Alardiak, goazen azkar mendira! Ea ba, orain zuek belarra jatera, eta nik lo egingo dut, lokuluska goxo bat egingo dut. Baina, etzan zenean lo egiteko prest. Justo orduantxe, errekatik soinutxo bat entzun zuen. Kontxo, ze ote da? Mekatxiz, logurea eta denak aldegin dit. Bueno, Oihartzunarekin jolastera joango naiz mendira. Eta menditontorrera abiatu zen, Oihartzunarekin jolastera. Errekatik neska polit bat atera zen. Errekamari zen, baina Martinek ez zuen ikusi. Txantxazalea zen Errekamari, eta adarra jotzeko asmoz, ziria sartzen hasi zen. Martinei. Martin oiuk hasi zen. Oihartzunari. Egunon! Eta Errekamarik. Berdin, din, din, din. Oe! Sontzuen Martinek. Sogertatu da? Ze oihartzun mota dau. Berriz ere. Egunon! Eta Errekamari txantxetan. Berdin, din, din, din. Aizue, zer gau? Hau du kautxo txolo. Hau du kautxo txolo. Esan zion ordan Errekamarik. Arraioa. Ni Martin naiz. Ni Errekamari. Erantzun zion lamiak. Ai ba, nik ez dakit, baina zu nor zara zu, nola duzu izena, non bizi zara, zu zein zara zu. Errekamari da nire izena, txurita orlegi maite ditut. Libre eta pozik bizi naiz, errekan aurkituko nauzu. Errekan aurkituko nauzu. Laguna handiak egin ziren Martin eta Errekamari. Eta halako batean oso berandu zela konturatu zen. Kontxo, oso berandu da! Banoa herrira. Eta Errekamari errekan sartu zen berriz ere. Baina zer gertatu zen? Herri txikietan bezala, jendeari asko hitz egitea gustatzen zaiola. Eta han, baziren batez ere bi oso berritsuak zirenak. Eta ez zitzaiena bat ere gustatzen Martinen kontu haiek. Agustina, konturatu altzara ze posi da bilen Martin? Bai, horixe, egun osuen abestu ari da. Egingo nukeen eskabatekin da bilela. Erriko ez da, Erriko ez da. Arroputz hori, herrian hainbesten eskapolite duki eta beste herri batera, Andre Gaibila. Zer ote duan eska horrek? Itzaiten zuten. Jakin behar dugu norekin bizi den. Bai, norekin ibili den. Nora joaten da. Bai. Biarra sokan galdetuko dugu. Martinek dena kontatu zion Errekamariri.
errekamari bizilagunak diote, neska batekin nabilela, eta zerbait sumatzen dute. Ez, zantzuen errekamarik. Ez jozu ezertxo ere kontatu, ez ezanin nor naizen. Baina zergatik diozu hori? Ni ez naiz haien modukoa. Eta zer? Agian azerretu egingo dira, eta gaiztakeriaren bat egingo didate. Esan zuen. Ez esan, Martin, ez esan ezer, ez esan. Azokan, berriketan jarraitzen zuen Agustinak. Aizu, badakit, ze, norekin da bilen, Martin, esan, ez, zuk asmatu behar duzu. Maitekin, ez, Mirenekin, ez, Pepinekin, ez, Lamia batekin, ene, errekan bizi dira lotxagabe hoiek. Lamiak ez dira gure modukoak, horregatik erritik kanpora bidali behar dugu. Esan zuten. Eta errekamari gaxua, beldurrez, bakarrik errekan zegoen. Gu, lamiok, horrazirik gabe, ezin gintezke bizi. Eskutatu egingo dut bada espada. Ezin didate horrazirik lapurtu. Ara, norbait dator, errekan sartuko naiz. Eta badakizu zein zeto zen? Begira, Katxalin eta Agustina. Katxalin, ez naiz bat ere gustora sentitzen ordu hauetan etxetik kanpo. Ixo, venga, guazen, horrazia bilatu behar dugu. Horrazia, zertarako, bai, horrazirik gabe lamiek ezin dute bizi. Alde egingo dute. Beraz, horrazia lapurtuko diogu. Tira, asiarri guztiak altxatzen. Ai, baina oso zaila da, hemen asko daude. Venga, gelditu ere egin gabe. Tira, hemen ez, hau da, gerriko mina. Tira, hemen ere ez dago, hemen ere nekatuta nago. Tira, jarraitu lanian, gelditu ere egin gabe. Zaila zaitez, horrazirik ez dugu aurkituko bestela eta. Venga. Halako batean, ahots bat entzun zuten. Norbait dator, Martin da, guazen arrin, Agus, guazen. Zertan ari zareta hemen, esan zuen orduan, Martinek. Gu, zudakizun bezala, gu, goizeko zeira dia, korrika guazen. Eta aldegin egin zuten. Martin, errekamari deika hasi zen. Errekamari! Joan aldira, Martin. Hau da, hau beldurra. Ze gertatu daba? Nire horrazia lapurtu nahi zuten. Ez dute aurkitu. Beldurra handia dut. Eta bitartean, Katxalin eta Agustin, beste plan bat egiten. Gaurtik ez da pasatuko. Horixe esan zen idan atzore. Ez. Gaur horrazia lapurtuko diogu. Tira, prestatu zara? Eta zen nola lapurtuko dugu? Ez genuen aurkituta. Beste plan bat. Eta zer egingo dugu ba? Badakit. Errekazik induko dugu. Errekazik indugu? Nola? Bai, hartu papera, sakarra, botilla, kartoia, hartu, sardina, lata, hutsa, plastiko osko gauzak, etxean duzun zabor guztia, errekazik induko dugu, horrazirik espadugu, errekarik ere ez, esan zuten. Eta gau osoa errekazik intzen, aritu zian. Goizean, Martin itzuli zenean, Errekamari, non zaude? Ze zabor pila da hau. Errekadana zikinduta dago, ez da ezertxore ikusten. Errekamari! Baina, ez zegoen errekamari. Martin zaborra ateratzen hasi zen. Errekamari! Baina, ez zegoen. Orduan, derrepente, mendi gainean, lehen ez zegoen errekatxo bat sortzen ari zela konturatu zen. Martinek errekatxo txiki eta berriari oihu egin zion. Egunon! Eta badakizu zer entzun zen? Errekatik zer entzun zen? Berdin, din. Gure ipuina amaitzera doa. Errekamari non dagoen?
ez dakigu, baina ziur gauden nonbait, Euskal Herriko edozein errekatxotan egongo dela. Horregatik, lagunak, mendira joaten bazarete eta errekatxo bat aurkitzen baduzue, zaindu. Behar bada, hor bizi da errekamari. Eta hala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan.